Ondoren taldeen bigarren txandarekin hasiko gara, Urruzuno jauna zurea da hitza. Bai, kaleratze ez ari gara, langileen kaleratze ez. Orduan, kaleratze ez galdetzea, antzerkia dela esatea, uste dut izugarrizko errespetu falta dela. Eta ez gurekiko, ez talde parlamentariokiko, baizik eta kaleratuak izango diren langileekiko. Ente publiko bateko zuzendaria interpelatua izan denean, egingo diren kaleratze ez, eta guri inondik inora ere, kuadratzen ez dizkiguten datuak ematen direnean, esaten da, 2013an soilik 3 kaleratze egongo direla Radio Vitorian. Ez talde batetik esaten da, 2014ko ez dela ezer pentsatu, 2014ko erabakiak, 2014ko aurrekontuarekin erabakiko direlako, baina uste dugu, kaleratze 2014ko, adibidez jada iragarriak daudela. Hori horrela denean, barkatuko didazu, baina uste dugu, izugarrizko errespetu falta dela, eta esaten dizut, batez ere kaleratuak izango direnekiko. Hemen uste dugu muinean arazo bat dagoela, eta arazo larriagoa da, arazo hori egonik, arazo hori abordatzeko irtenbiderik edo neurri zuzentzailerik ez jartzea. Hemen dagoen arazoa da, urteetan batipat pertsonal arloan eta azpikontraten arloan eraman dela politika nahiko negargarria, eta momentu honetan hori ari gara pairatzen. Egoerako okerrera egin duenean, eta egia da, egoerako okerrera egin du, osea, nahi da aurretik egin izan diren politika oker guzti horiek langileen bizkar konpondu. Eta hori da guk onartzen ez duguna, eta hori da horren aurrean behin eta berriz resignazioko diskurtzoak egitea. Hori da guretzako onartezina, eta hori da guretzako akatza. Eta egin izan diren politika horren ondorioz, gaur egun zuzendariari rutinazkoa irudituko bazaio ere, egin den politikaren ondorioz, gaur egun albidetzen da 10, 15, 30 urte lanean ibili den jendea kaleratzea. Hori da albidetzen dena. Eta uste dugu zuzendaritza honek egoera hori konpondu beharrean, egoera hori bideratu beharrean egiten duela gauzarik eta errezena. Eta noski, legeak baimentzen du. Berdin dio, 10, 15 urte, 30 urte lanean dabilena kaleratu eta kitxo. Eta hori da guretzat grabea, eta guk hori eskatzen diogu zuzendaritzari, ez besterik. Urteetan egin izan den politika hori aldatzeko, politika horren norabideak aldatzeko bitartekoak jartzea. Hori da eskatzen dioguna, ez besterik. Bai, pertsonal atalean, eta bai, subkontratekin eraman izan den politikan ere. MLAUF-ren inguruan egin dizugu galdera bat, esaten da MLAUF-en ITBek ez duela inolako erabakirik hartu, badakigu ITB neteko jendeari galdetu saiola biharko egunean, inolako neurri drastikorik hartu behar baldin bada, aber norekin gelditu nahi duen edo ez. Uste dugu horre ITB-ren erabateko esku hartzea gutxienez badagoela. Galdetzen dugu ea EITBek MLAUF-erako urteko kuota zenbatetan ordaintzen duen, ez da erantzuten, ez dakit datu egokiak edo datu zuzenak ditugun. Okerrez banaiz, 2.200.000 kuota esarri izan da, eta aurten 1.000.000 eta 600 jarriko da.
horren arabera justifikatu daitezke, ala ez, egongo diren kaleratzeak, baina uste dugu 600.000 euroko beherakada batek ez duela inondik inora justifikatzen egongo diren 27, 30 langileen kaleratze hori, baina horre ere lehengoragoaz, horre ere dago politika negargarri bat, eta badakigu diru hori ere erabiliko dela MLUFek dituen, enpresa bezala dituen beste zor batzuk ordaintzeko ere, eta hemen hori da dagoena. Eta arazoa hori da, urteetan, urtez urte, batzuk egin dutela EITBz txiringito propio bat, eta politika horrek eraman gaituela gaur eguneko egoerara, hein handi batean, eta orain zuzendaritza honek ez duela norabide aldaketa egingo duen neurri bakar bat bera ere planteatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urruzuno jauna, ondoren Unzalu